Azkena irakurri aurretik pare bat hitz Bilbo Zaharreko ikasle, irakasle eta gainerako guztien izenean. Eskerrik asko irakurketan parte hartu duzuen guztioi, zuen laguntzari gabe ezingo genduke. Ez bakarrik zati bat irakurri duzuen hoi, baita antolaketan lagundu diguzuen guztioi. Espero dezagun datorren urtean danok hemen berriro biltzea beste liburu batekin. Eta amaitzeko gogoratu festa ez dela bukatu, irakurketaren ostean jarraituko dugu dantza saio batekin, hementxe bertan, Arriagako plazan, Aiko taldearekin, musika eskolako Aiko taldearekin, eta parte hartze librea da dantzan. Beraz, azkena. Bi emakumeak zutitu, leihora joan eta bertan geratu zian elkar bezarkatuz. Sansa jauna, eserita zegoen lekutik haiengana biratu eta begira egon zitzaien pixka batean. Orduan hotz egin zuen. Zatozte, utzi kontu zaharrak alde batera eta kasu pixkat egidazue. Emakumeek bere hala esana egin, harengana joan, lastandu eta bizkor amaitu zituzten gutunak. Ondoren, hirurak batera atera ziren etxetik, hilabetetan egin gabeko gauza, eta aldiriko landara joan ziren tranbian. Eguzki epelak argitzen zuen, hirurak bakarrik zihoazen bagoia. Zeuden lekuan bizkarra eroso atzeratuta hitz egin zuten etorkizuneko asmoez, eta gertutik begiratuta, batere txarrak ez zirela konturatu ziren. Hirurek zeuzkaten lanpostuak, ordura arte ez zioten elkarri haiei buruz galdetu, oso egokiak eta gerorako esperantzagarriak. Une hartako hobekuntzarik handiena jakina, etxez aldatzea izango zen. Gregorrek hautatutako oraingo etxe bizitza baino txikiagoa eta merkeagoa nahi zuten, hobeto kokatua eta batez ere praktikoagoa. Hala hizketan ari ziren bitartean, Sansa jaun-andreak ia batera konturatu ziren. Beren alaba, gerota biziagoa, masailak zurbildu zizkioten kezka guztia gora bera, neskatila eder eta mardul bat izateraino loratu zen. Pixkanaka isilduz eta begiraden bidez ia ohartzeke adostu zuten, alabari ganorazko gizaseme bat bilatzeko ordua zela. Eta bere amets berriak eta asmo onak berretsiz bezala, helmugara iristean, alaba lehenengoa izan zen zutitzen eta bere gorputz gaztea luzatzen.